Kaixo, arratsaldeon guztioi. Badakizuen ez bezala, antzerdi batera gonbidatu zaituztegu. Gaixo tranpatiak da honen antzezlanaren izena. Izilik egon, ezin da telefonoa martxan eduki. Eta ezin da argazkiak egin flasharekin, bakarrik grabatu. Orduan orain izilik eta dientzun. Eta ikusi. Agur. Bazepen, Tomas izeneko emakume bat, orain aspaldiko historia zelebre bat pasatu omen zitzaion. Ezagutu nahi baldin baduzu egaratu zuen historia aliate zaretzen tokietan. Monolotoko kiniarekin sortea dudan eta beratzea egiten aizen. Teleberria ikuniko eta egituak esaten ditu. Guazen orain monolotok egitako zenbako. Hau zen dira antzionetakoa. Emisortzi, 94. Ez dago bateri gaizki orain arte, eretu. 91. Bai, jauna, segi horrela telebistatxo maitea. 94. Ezin du sinestu, orain arte guztiak asmatu ditut, azkeneko zenbakia. Eta azkenengo zenbakia 27 da. Kakasarra, zazpi madrinkatu barakoa, kakasarra. Barkatu jaun anderea, azkenengo zenbakia esatean errakuntza bat izan dugu. Nola? 37? Ez, 37? azkenengo zenbakia 37 da. Nola? 37. Nola? 37? Bai, 37, maite zaitut! Esaten digutenez, asmatzaile bakarra egongo da, eta 2 milioi euroko saria berotzat izango da. Hau poza, aberatza naiz! Naiz eta batxetan da zerretu Tomas Abiotzeneko emakumea zen. Eta egidu berarentzat gehien izela pentsatu ondoren behar handia zuen. Nonbait, tokatu zitzaionean erdiara matea erabaki zuen. Berri hura, zabaldu zenean jende ugari uleratu zen. Tomasaren etzeren, lehenengo eta behin behitzu egin zuen. Egunon, jauna, kontaio da zuek ginen zuen arazoa. Egunon, ikusten duzunez txikitatik itxuak gara, ez dugu ezen ikusten. Ikusten baduzu, etorkizena oso betx ikusten dugu. Eta zertarako beharko zen dirua? Pues, dirua erabiliko genuke operazio bat egiteko eta horrela begiak ikusteko. Begiekin ikusteko. Ongi da, konbentzitu nauzue. Dirua zure emango dizue. Bihotzenekoa sarera ikusten da. Tira bat, dirua kutsa berdorretan dago gorita. Areza zue, nik presaka nabil eta joan beharra du. Bai, Baina zuek ezin jaten itxua? bai, itxua. Eta orduan nola joan zarete zuzen kutsa berdera? Alde minik tranpatiakoa! Trampationa. Garbitu ederra hartu zuten hitz trampatiai. Ondoren beste difertzen asiatu ziren. Gorra bezirozena zuten. Egunon! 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 Zerbaiten txuku da, uste dut. Egunon! Zerbait entzun, garrazik abilinez ba. Ea, konta iezala zuen zein den zuen arazoa. Itxain dezasoltu hau, pesez! Zein den zuen arazoa? Ez dugu ezer entzuten. Kontatzeko zein den zuen arazoa. Zein den pasteliko zoena? Nire gehien gustatzen zaidana da txokolatezko malmera. Arazoa! Arazo bat, hau beldurra!
zein den zuen arazoa. Bueno. Zuk ez diguzunez galdetzen zertarako etorri garen, guk azalduko dizugu. Jaiotzatik horra gara, eta ia ez dugu ez derrotzuten. Diru horrekin ospitalean medikurik onenek operazio bat egin duen nuke gure gaixotasuna zendatzeko baina. Ez, baina oso garezia da, horretarako diru horretarako. Ongi da, konbentzitu nauzue, diruak kutsa berdo horretan dago gordeta. Ariza zuek nik presaka nabil eta joan beharra dut. Txobernean zatu ez da? Bai, berdea, zerroza izan den oso dugu diruzurra egiten. Ezu, txoretan ez dago zer? Zerra ez dagoela zen. Ez. Baina zuek ez zineten gorra? Bai, horra gara. Eta orduan nola joan zarete zuzen kutsa berdera. Oso basu itzen gara izuet eta. Alde nahi trampatiarako. Eskarmentu edera hartu ziren bost tranpatirai, ondoren beste pertsona zelebrez hartu ziren. Kontaieza da zuen arazoa. Ez dut ezer ulertzen. Ulertu dara uste dut. Ezin duzu hitzik egin mutuak zaretelako. Zer egingo zenuteke diruarekin? Ulertu dara uste dut. Mututasun operazio bat egiten duen. Mututasun operazio bat egin nahi duzu eta operazio horrek diru asko balio du. Ongi da, konbentzitu nauzue. Dirua zuen emango dizuet. Kutsa berde horretan dago gordeta, areza zuek, ni presaka nabil eta joan beharra dut. Kutsa berdian izan du ez da? Bai, horrean. Baina kutsa honetan ez dago zer. Nola ez dagoela zer? Baina zuek ez zineten mutuak? Bai, mutuak gara. Alde hemen tranpatiarakoa! Ondoren, besorik ez zituzten pertsona bi joan zizkian tomatzari. Egunon, jaun Anderea, kontaieza da zuen zein den zuen arazoa. Terroristan dago, gertatzen zaiguna, besorik gabe jaio ginen eta petan dia dugu. Eta zer egingo zenuteke diruarekin? Gaur egun beso eta esku inteligenteak birgatzen dituzte, baina oso garesteak dira. Horretan erabiliko genuke dira, nire matxikaldera kontaria izatea, eta nire amalabalik izatea. Ongi da, konbentzitu nauzue. Diruak kutsa berde horretan dago gordeta. Areza zuek, ni presaka nabil eta joan beharra dut. Kutsa berdean esan du, ez da? Bai, zein erreza izan den mozolo iruzkiz egitea. Aizu, kutsa berdean ez dago zer. Nola ez dagoela ez? Baina zuek ez zineten beso motza? Bai. Alde hemen tranpatiarakoa! Besomotzaileek ere eskarmentu edera hartu zuten. Ondoren, nakulekin zoazen Egunon, jauna, kontaieza da zuen zein den zuen arazoa. Egunon, ikusten duzunez, feministan guk erenak gara txikitatik. Jaio gehinenetik, hankarekin ez dugu ondo ibili. Eta zertarako erabiliko zenuteke dirua? Hankak artifizialek erosiko genituzken.
eta mediko honenei esango gonieke ipintzeko. Ongi da, konbentzitu nauzue. Dirua kutsa berdu horretan dago gordeta. Hara ezazue zuek, nik lesakan amira eta joan beharra dut. Zu, kutxabitan ez dago zer, nola dagoela zer? Baina zuek ezineten errenak, alde mani trampakialakoa! Korrikalarik hoberenak baino harinago egin zuten korrika. Errenaiek azkenik beste bi pertsona aurkitu ziren, Tomasaren itoz. Egunon, Andrea, zuek ezaretitxoak izango, ezta? Zez? Beso motzak? Ez, noski. Errenak akaso? Andrea, mesedez. Beso motzak? Eta zertarako behar duzue dirua orduan? Gu medikoak gara eta gaixoretako gaixoak zuri dirua esker enpresa eskizula jakobitak guk benetako gaixoak sendatu nahi ditu. Ongi da, konbentzitu nauzue. Dirua kutsa berdu horretan dago. Ez, Andrea, guketu nahi. Zuziok ospitale bat eraikitzea da eskatzen zaizkizuguna. Argi dago bihotzanekoak zaretela eta eskatzen duzuena zuzena dela. Hala bedi, ospitale bat eraikiko dut. Esan dira hain Tomasek ospitale bat eraikitu zuen, non benetako gaixoak osatzen zituzten. Beso motzak Aimar eta Lasne. Errenak Gorka eta Jon. Medikuak Malen eta Maire. Eta telebista Beñat.